Aurten gonbidatu berezi bat daukagu, Gabriel Aresti. Eta eskerrak eman nahi dizkiot. Josani, ze alegin handia egin du, gauza polit bat prestatu du. Ez bakarrik gaurkorako, baizik eta ez dakit anteratu zareten asteazkenean dagoela ikuskizun superpotente bat, eta espero dut guztiok joatea, ze merezi du eta. Oso, bueno, web orrialdean daukazu informazio guztia, baina igual Josenek kontatu nahiko luke orain zerbait. Gero, igual. Igual gero, hitz egin ala. Eta, claro, hemen daukagu leku honetan, niretzat leku zoragarria da, egon da urte batzuk itxita, eta niretzat zen lekurik aproposena hitz egiteko Gabriel Aresti buruz. Eta nor da aditua Gabriel Aresti buruz, pues Carmelo Landa. Eta hemen ditugu, pues, bi superstar, eta, bueno, zuen ahotsa entzun nahi dugu, Gabriel Arestirena ere bai, eta zure eskerrik asko, errateagatik eta zure Arratsaldeon. Ni naiz Euskal Herria, herri nekatua doinuarekin hasi du Josan Goikoetxeak arratsaldeko ekitaldi hau, eta esan bezala Gabriel Aresti etorri zaigu Gasteizera. Etorri da Bilbotik, eta Aresti poeta gazte bada gaur, 24 urte ditu, eta erabakia dauka gainera poeta izan behar duela. Eta etorri da bide baten bila Gasteizera, eta aurkitu du bide bat eta poema bat ere berak euskarara ekarri duena. Gaur Aresti daukagu gurekin, baina ez gaur bakarrik. Datorren asteazkenean ere, mugarri daukazue aukera, mugarri jarraitzeko Arkabian, arratsaldeko 7:00, eta ikusten duzuen moduan. Baina goazen beraz gaur Arestik Gasteizen zer egiten duen ikustera. Etorri da, esan bezala, eta euskarara aldatu du poematxo hau. Bituritik naz partidu, aste honetako egun bat, alegrian ikustearren Lepuzkoako neska bat. Gaonatik Salvatierrara, baiera arbolatua, basotik kanpos egoan gordetan ganadua. Egunaren parekoa, bauka gona gorri bat. Zer da hau?
14. mendean kokatzen gara. Arestik euskarara ekarri duen poema hau, Bitorizan, hau da Gasteiz, Bitoriza, orduan euskaraz ere hola esaten zen, Bitorizan, hasten da, eta badoa Dulantzi aldera, alegria, badoa Gauna aldera eta Agurainera. Eta bidean aurkitu du neska gazte bat, artzain lanak egiten, eta liuratu da, harritu da poeta. Nor da Arestik euskara berezi honetan itzuli edo aldatu duen poeta hori nor da? Ara, Inigo López Mendozakoa, Santillanako markesa bezala ezaguna. Mendozakoa deitura honek ematen digu pista bat. Mendoza jauntxoen familia bat da, dakizuen bezala, Araban. Eta garai hartan, kokatu egingo dugu 1423an seguruenik eginda dago poema hau. Inigo López Mendozakoa. Beraz, 1423 historia ikasi dugunok badakigu ze gutxi gora bera segiro zegoen Araban. Hermandades deitutako taldeak jauntxoen manupean edo kontrolpean ari ziren beraien artean borrokan. Eta Mendozako leinuak baseukan boterea eta baseukan gerra egiteko gogoa ere. Zertarako gerra? Bi mende lehenagotik Araba, Bizkaia ere bai, da Gipuzkoa ere lehenago Nafarra izateagatik, baina Gaztelako erresumaren kontrolpean daude. Eta hor jauntxoek jarrera bat hartu dute. Kasu honetan, Mendozatarrek Gaztelako erregearen alde ari dira eta Nafar erresumaren aurka. Murriztuz, Nafar erresuma prozesu hori dakizuen bezala 16. mendean Nafarroa garaikoan bukatu egingo zen, Amaiur eta kapitulu haiekin, eta Nafarra gelditu zen iparraldean. Nafarroa behekoa deitu eta deitzen duguna, ezta? Beraz, 1423 urte horretan Gaztelaren erresumaren eragina handia da. Eta Inigo López Mendozakoa erresuma horren alde ari da borrokan, baina batez ere bere familiaren interesen alde ari da. Eta nahi du Agurainen dagoen hainbat lur bere ganatu. Egiten du gerra, baina Agurainen defentsa aurkitzen du eta Aialako familiak aurre egiten dio, defendatu egiten du Agurain, eta Inigo López Mendozakoa itzuli behar da Gasteiz aldera, eta ez modu garaitu bezala, baizik eta izkutuan doa. Eta susmoa daukat, eta hor apunte bat egiten dut, hemen gai batzuk apuntatu egingo ditut, eta norbait animatzen bada ikertzera, hor dago bide bat. Susmoa daukat, eta susmo hori nolabait ikusi dut islaturik hainbat historialariren lanetan, Inigo López Mendozakoak poema hau egiten duela nolabait esatearren disimulatzeko bere benetako motiboa. Eta motiboa, bidaia honen motiboa zen gehiago gerra egitea, eta ez horren beste neska gazte hori ikustea. Nolabait hor gelditzen da apunte hori, apunte interesgarri hori. Ze bitartean, ze aipatzen da hemen? Gasteiz edo Bituriza, esan bezala, gazteleraz Vitoria. Garai hartan jada Arabako eta batez ere Vitoria inguruko
giroa nahiko erdaldundua dago. Gaztelerak sarrera garrantzitsu bat izan du, baina euskara bai mantendu egiten da, Araban zehar, hainbat kuadriatan mantendu egiten da, eta herrietan, ez da. Eta biztan da, honek Vitoriatik irten, eta alegria, hau da, Dulantzin, eta gero Gaunan, eta Agurainen, dagoen jende euskalduna da. Eta hemen dago lehenengo elementu aztertzeko modukoa, ez da? Edo bigarrena, lehen aipatu du bat. Bigarrena hauze da. Normalean, Iñigo López Mendozako honek serranillak gazteleraz egiten dituenean, normalean beti emakume bat aurkitzen du, beti ere artzain lanetan, eta berarekin mintzatu egiten da. Honetan ez da mintzatzen. De Vitoria me partía un día de esta semana por me pasar alegría dobi moza lepuzkana. Ze gertatu zaio? Moza lepuzkana horrek behar bada ez du gaztelera egiten, euskara egiten du. Eta López Mendozakoak ez daki euskara nahikorik zerbait ulertzen du, da bere idazlan batzutan erreferentzi batzuk daude, baina ez du euskara nahikorik ezagutzen euskaraz aritzeko moza, hau da neska gazte honekin. Bisitatzen ditu toki horiek, baina hemen aipamen bereziki interesgarria dago. Eta hemen hirugarren pista bat ematen dut ia norbait arabarren bat animatzen den ikertzera. Lepuzkana, zer da lepuzkana hori? Hori bai da interesgarria. Zeren Lepuzkoa, Ipuzkoa, Gipuzkoa herrialdearen, eskualdearen izen zaharra zen, eta hori dokumentatua dago. Baina badago beste elementu bat, hor nonbait zalantzan jartzen duena hau. Eta da hain justu ere, Agurain inguruan, omen zegoen, galdu da, nonbait, baina omen zegoen gunetxo bat, txikia, Gipuzuri izenekoa. Da baseliza bat omen zegoen, hor inguru horretan, Gipuzuriko baseliza. Eta lehenago populazio ere bai. Kontatzen da Erdi Aroan, bai, esan, gero, bai. Badago, baseliza. Da hola ditzen da, Gipuzuri. Bueno, izena oso adierazgarria da. Kontatzen da Erdi Aroan, lehen Erdi Aroan, Gipuzkoako talde bat etorri zela ikaskinak zirenak, ikaskinak, egurretik ikatza egiten zutenak. Eta hor bizi izan zirela, desagertu ziren arte, ez dakigu zergatik. Orduan, hor daukazue beste elementu bat aztertzeko modukoa. Ez dakit hemen Agurain inguruko norbait egongo den edo historian eta poesian interesaturik bazaudete. Bueno, beraz ikusten duzue. Arestik, kasu honetan bidaia poetiko bat egin du. Hartu du Santiñanako Marquesaren 8. serranilla hau, eta egin du bidaia hau, eta aztertu du baita ere berak zalantzaz, Gipuzuri, Lepuzka, eta bar. Nondik ote datorren hori. Bueno, Aresti egon zen beste toki batzutan ere Araban, 5 urtez bizi izan zen Aiar aldean, hain justu ere Laudion. Laudion lan egin zuen Gabriel Arestik lantegi batean 1960tik 1965. Eta hor bere aipamenen artean badago bat oso interesgarria, berak dio, eta Arestik begira beti bigarren edo hirugarren intentzioz hitz egiten du. Dio, Laudion une honetan fabriketako tximiniek zerutik hurbilago daude Elizako dorrea baino. Interpretatu hori. Nik uste
gaur egun ere simbolismo hori erabilgarria dela. Eta ez bakarrik Laudiorako, biztan da. Hor badago esaldi esanguratsu hori beraz, ezta? Baina hau eginda, eta sarrera modura Gabriel Aresti paseatu ondoren hemenka, sartuko gara zehatzago ona dakargun gaiarekin. Eta da, Gabriel Arestik egiten duen denboraren azterketa, interpretazioa eta aurkezpena. Eta hasiko gara erreferentzia biografiko batekin. Gabriel Aresti 1923an jaio zen Bilboko portuan. Orduan portua zegoen tokian, udaletxearen parean, Ibaizabal, ibaiaren ondoan antze zegoen portua. Eta Arestik gerora, Hernanin emandako hitzaldi famatu batean, gero aipatuko dugu, Euskararen izen poetikoak, azaldu zuen nolakoa izan zen bere umearoa toki haietan. Guk orain, 1923an jaioa zela entzun, eta badakigu gizajoari zer etorri zitzaion handik 3 urtetara, ez da? Badakizue, estatu golpe frankista eta Euskal Herriaren, Hego Euskal Herriaren inbazioa, gerra, Gernikako bonbardaketa, Bilbo bera harrapatu izana, eta bar. Baina nik kontatu baino nahiago dut zuek entzutea, eta horretarako Aresti beraren ahotsa ekarri dugu, badago. Eta entzun mesedez. Alde bietatik. Entzun Aresti bera, eta hemen daukazue testua gainera. Nik 3 urte kumplitu nituanian, Espainian gerra zen. Ni orduan erdalduna nintzen. Ez beste arrazoirengatik espada nire gurasoek, naiz eta euskal apelidikoak izan, euskeraz ez zekitelako. Erdal herri batean jaio nintzelako, Bilbao, Bizkaiko hiriburu berrian. Gizonak asko sufritzen du, baina are gehiago sufritzen du haurrak. Gerra batean bizi den haurrak. Nahikoa alimenturik, nahikoa elikaturarik ez duen haurrak. Eta hala gepiltzan gu, haur flakoak, lur zihorkatu aretan, ikatza lapurtzen genuan, garia eta ogia ohostutzen genuen, tabakoa eta ardoa ebazten genuen, lortu genuen kultura apurra ere, aginka eta ukabilka hartu genuen liburu debekatuetatik. Nik 3 urte Beraz, hor entzun dugu Aresti bera bere ume garai haiek komentatzen. Da norbaitek nik ibialdi batzuk egiten ditugu Bilbon zehar, eta halako zintak eta jartzen ditugu, Arestiren beraren ahotsa ekartzen dugu. Da norbaitek komentatu izan dit, baina Aresti idazlea zen eta seguru esagerazioa erabiltzen duela, kultura apurra ere aginka eta ukabilka lortu behar genuen eta gozea pasatzen genuen, ez, hori literala da. Hau da, bere biografoarekin hitz egin dut eta bere familiarekin da kontatu diate zehazki benetako gozea pasazutela Bilbon 1927an ekainean frankistak sartu zirenean. Lehenago, heldu ziren Gernikako bonbardaketaren oharrak eta jentea ieska, aurra batez ere, badakizue Bilbon bertan portuan sartu eta eraman zituzten Europara, Ameriketara eta aur asko eta asko. Baina gero, frankistak sartu zirenean, egundoko gozetea, egundoko miseria eta egundoko errepresioa. Aresti bera kontatzen du, nola behin bere anaia nagusiago Juan Mari Arestirekin eta 8 urte inguru zeukatela,
etxean laguntzeagatik, zeukaten itxulapiko bat etxean, eta ustu zuten, da joan ziren Artzanda aldera baserri batera. Eta han baserritar batekin, baserria ziren iturri bat, janaria lortzeko, da han baserritar batekin tratu egin, da patata saku bat hartu, da baseto zen, Bilbo ezagutzen baduzue, Artzandati bera, etxe ingurura, da ara non poliziak agertu, sakuak kendu, da zaplastako batzuk, eman da benga negar baten etxera umebiak, Eta, ez zuten ezer ulertzen, beraiek ez zuten ezer txarrik egin, eta negar baten etxera aligatu eta gainera amak kontsolatu behar izan zituen, asun amak, kontsolatzen begira, zuek ez duzu ezer txarrik egin, baina egoera hau da, eta eta zera. Gero beste behin kontatzen du, berak hankale artean zebilera auzoan, dalako batean, hau 12 urterekin, berak 12 urte zituela, halako batean bera anaiarekin, da kaletik, da entzun zuen andra bat, da ezion ezer ulertu. Anaiari galdetu, etxean gaztelera besterik ez zuten egiten. Anaiari, ¿en qué está hablando? ¿Qué? Da anaiak, zekien dio, en euskera, en el idioma de aquí. ¿Cómo el idioma de aquí? Y nosotros no sabemos nada de ese idioma. Orduan, horrek sortu ziola alako sok bat, trauma bat, eta hor erabaki zuen euskera ikasi behar zuela, eta hor hasi zen bere kabuz ikasten. Hartzen zituen biblioteka batean, Pontxo Irigoienek lagunduta, Euskaltzaindiako bibliotekan da liburu batzuk eta osorik kopiatu. Hori nik ikusi du beretzean, kuaderno batzutan, Azularren gero osorik kopiatuta eta horrela ikasten zuen euskara, horrela hasi zen ikasten euskara frankismoan guztiz debekatua eta zigortua ere, zegoenean euskara ikastea, euskara segitea, zer esanik ez. Bueno, esperientzia hori eukizuen 3 urterekin. Hor dago beraz, denporaren dimensio personal bat. Aur bada, 8 urte, 3 urte lehenengo, 8, 12 urte, eta esperientzia horiek dauzka. Baina bera gero poesiara aldatu nahi du hori. Da beraentzat denporaren dimensioa oso garrantzitsua da poesia. Ja, lortzen dudan. Han agertu da, kanzelar eman diozu, han agertu da beste... Arazoren bat dago? Bai, bueno. Hemen daukagu Aresti bere poeta izan nahian, poeta bideo horretan oso gaztea dela, baina aurkitzen du Eliot. Bera hasi zen itzulpenak egiten, ikusi duzue, lehen serraniak eta hola, itzulpenak, simbolismo frantziarra, eta aurkitzen du Thomas Eliot. Thomas Eliot jaiotzaz Ipar Amerikarra zen, baina Britania handian bizi zen, eta poeta oso komplikatua da. Eta Arestik hartu eta itzuli egin zuen. Ikusten duzuen nolako euskara berezia darabilen Arestik, gero komentatuko du zergatik. Oso latinaren presentzia handia daukan euskara da, ezta? Oso latinizatua. Hor dago kontradizio bat, hor ere beste pista bat ikerketa egiteko. Aresti mugitu zen kontradizio handi batean. Bere lehenengo poema ezagunak, beste Maldan bera, 1949an amaitua eta saritua 1949an, Euskara Batuaz idatzia dago. Euskara Batua existitu baino lehen. Hau da, Euskara Batua noiz erabaki zen 1968an Arantzasun. 9 urte lehenago Gabriel Arestik bere kabuz, bere kolkorako eta bere obratarako
egin du Euskara Batuaren eredu bat. Gipuzkoako, Nafarroako euskalkiak eta Azularren gidaritza hartuta. Eta maldan bera hartzen duzue gaur egun, da ezaizue bat ere kostatuko Euskara Batua ikasi duen alfabetatua den euskaldun bati ezaio bat ere kostatuko irakurtzen. Maldan bera, lehenengo poemak. Harriaren zikloa, Euskal Harria, Harri eta Herri, Harrizko oso errez irakurtzen dira, Euskara Batutik oso hurbil daude. Baina, halako batean, aurkitzen dugu, literatura mota bat egiteko, poesia sakona egin nahian, poesia metafisikoa deitzen du berak, da hola deitzen zitzaion Elioten poesiari, erabiltzen du beste euskara bat. Joanes Leizarragak erabilitakoa 16. mendean bere itun berria itzuli zuenean. Latinetik oso hurbil dagoena. Bueno, eztabaida hor dago eta pistak hor daude. Eta hemen, importantea ez da nik nuen zentratu nahi darabilen euskara berezi horretan, kasu honetan baizik eta edukian. Denpora hau itzulpena da, esan bezala. 4 kuarteto dira Elioten obrak, 4 quartets, eta lehenengoan Arestik horrelako hasiera ematen dio. Denpora presentea eta denpora pasatua, akaso daude presente biak denpora futuroan. Hau da, gaurko Euskara Batuan esan da, orainaldia eta iragana ere, biak daude, biak aurkitzen dira geroan, etorkizunean. Konzeptu oso garrantzitsua izango da Arestiren obra guztian, zergatik. Aresti da bere bizitzan da bere poesian aurrera begira dagoena. Beti etorkizuna aurreratu nahi du. Etorkizun horren bila doa. Eta adibide bat emango dizuet paradigmatikoa, ezta? Bata dago oso polita, oso lirikoa, 4. Nerea etorkizunaren aurrean. Gazteleraz idatzia dago jatorrizkoa eta gero itzulita. Oskorrik egin zuen kanta euskaraz. Baina euskaraz dio, ire aizpei esaien iktxipia zergatik etxean ez dagoen ohirik horrela hasten da. Baina gero jarraitzen du. Eta Gernikako arbola, baina, bueno, ez dut orain zuzen literal esango, baina dio, baina etorriko dira denpora hobeak, orain etxean ez duzue ohirik, euskararik ez duzue kalean, baina etorriko dira denpora hobeak etorkizuna. Eta Gernikako arbola, gaur hilotza den arbola hori, gainekoa adarreraino beteko da fruituz. Ikusten duzue, berak utopia hori dauka poesian. Utopia hori dauka pentsamentu, etorkizuneko pentsamentu hori dauka bere poemetan. Eta beste adibide paradigmatikoa hauxe da. Jendeak askotan kantatzen du eta ez daki Arestiren poema bat dagoela oinarrian. Guk euskara zu zergatik ez, hori da Arestiren poema bat. Eta poema Urkok egin zuen nolabait esan berzio errez bat, baina poema hauxe da. Lehen euskara putzu sakonda ilun bat zen, lehen. Eta zuet denok ordukok urgazi bat atera zenuten handik nekez, urgazi bat putzu hartatik. Orain, zuen bertute, zuen indarrez, euskara erreka laster baina pobre bada. Eta guk, zuen oinordekook, urgeza bat ateratzen dugu hemendik lasai. Baina gero gure birtutez, gure indarrez, euskara itsaso urdin eta zabal bat izanen da.
ikusten duzu, ezta? Etorkizuna da helburua. Utopia etorkizunean kokatu nahi du Gabriel Arestik. Eta ideia ikusi duzu orain nondik hartu zuen. Elioten poema horretatik. Beraz, aztertuko dugu nola jokatzen duen egunekin, urtaroekin, hilabetekin, urteekin Gabriel Arestik bere poematan. Hemen daukagu beste adibide bat. Carmelo, galderatxo batiko dira. Bai, esan. Urkok kantau egin zuenean, Arestik jaetzan bizi, zer pentsatuko zuen Arestik adibidez. Eta zuek denok ordukook urgazi bat atera zenuten. Urkori melodian hainbeste hitz zitzaizkion sartzen eta amputazio egin zioen ordu. Eta zuek denok urgazi bat. Zer pentsatuko zuen? Bueno, galdera onna da. Begira, Arestik argi zeukan poesia dela jende aurrean deklamatzeko, kantatzeko, entzuteko. Berak ez zuen nahi poesia liburu batean gorde, hor apalategi batean, ez zuen hori nahi. Eta argi esan zuen, Harri eta Herri liburuan badauka poema bat, luzea, hain zuzen ere, Jurgi Oteizari eskenia. Oteizarekin gogorra zen Aresti, esaten zuen, zuk diozu Euskaldunon ordezkaria zarela munduan. Nola izango zara, Euskaldunon ordezkari ez baduzu Euskara ikasi. Oriokoa izan da ez duzu ikasi Euskara. Eta orduan ezin zara ordezkari izan. Baina gainera kritika gogorra egiten zion. Zuk egiten duzun eskultura ez du inok ulertzen. Zure eskultura ulertzeko ikusi duzu Oteizaren, bueno, orain agian ulertzen dugu, baina esaten zion Arestik, zure eskulturak ulertzeko egin behar da karrera unibertsitario bat. Baina nire poesia oso merkea da. Nire poesia jende guztiak ulertzen du. Eta literalki dio, nire poesia oso merkea da. Herriaren ahotik hartu nuen debalde. Eta debalde ematen diot herriaren belarriari. Esan nahi du, Arestik nahi zuen bere poemak kantu bihurtzea. Kau, zintzotasun literal horretan, batzuk egiten duzue. Oskorrik egin zuen. Aipamen hori egin nahi nuke, izan ere datorren, etzi eskeniko dugun emankizuna prestatzeko, arazorik handina hori izan du da, ezta? Aresti musikatzea, horrek zer lan eta zer dificultad ekartzen duen, ezta? Oso zaila da. Aresti musikatzea, ikusten dituzue poema guztiak oso irregularrak dira, luzeak dira, eta ezin dugu mozketan hasi, Urkok egin zuen bezala. Bueno, oso laguna dut Urko, esan behar dut. Baina egia da, Arestiren poesia asko ezautu dugu musikaren bidez, Oskorri gehien bat, eta hortik aparte, Urkobea, Xabier Lete eta Imanol gehien bat. Esan behar da, Oskorrik aukera izan duzuen, Nacho de Felipe, Arestiren lagun mina izan da, kantuak egitea, elkarrekin egitea. Horiz, Natxok bultzatu zuen Aresti hori egitea eta izugarrizko lan emankorra izan zen. Arestik oso belarri txarra omentzak. Oso txarra. Ahotsa entzun dezue baino, Xabier Quintanak kontatzen du, 70. hamarkadaren hasieran hasi zirela ipuinak, umeentzako ipuinak eta grabatzen, eta txanagorritxu, eta estudioan zeunden eta efektoa eta behar zituzten, eta Otsoaren ahotsa behar zuten egin, eta esan zuten, Aresti ekarriko dugu, baino gizon sutsua eta zea, eta gero ohartu ziren estudioan Otsoaren hasi zen, eta ez zuten lortu Arestiren ulua grabatzea. Arestik belarria oso txarra bentzuen, baina izugarrizko lana egin zuen Nacho de Feliperekin kantu pila guzti hori egiteko. Eta hor bai, kantuak egin zituzten. Oso gauza diferentea da, kantu bat sortzea, musika eta letra, edo poesia bat musikatzea. Hori aipatu nahi. Eta Oskorriren lana hor dago,
eta beste aipatu dut, bereziki aipatu dut, zuzenean ezagutu nuen, eta arekin lan egiteko aukera izan nuen, eta da Imanol abeslaria. Imanol izugarrizko talentua izan duzuen poesia musikatzeko. Kantak entzuten ditugu gaur egun, eta irutzaigu horrela sortu direla, ez da? Hola, batean letra eta musika, errez. Eta hortarako doai berezia euki behar da, eta Imanolek euki zuen. Poesia hautatzeko, poesia ona hautatzeko, eta gero poesia hori, eta bereziki Arestirena bi esenplu izugarriak, Josepa Mendizabal, Zaldirian, eta Keja eta Promesa. Izugarrizko bi kantoak dira, ostegunean, asteazkenean biak entzungo dira. Deskanso eman dizut, pixka bat. Ez oso politak kontatu dituzu eta egia da. Nik komentatzen dizuet biziki asteazkenean mugarri ikustera eta entzutera eta gozatzera joatea Arkabiara. Nik Bilbon ikusi nituen, da benetan ederra da, oso ederra. Da hor dago Aresti, bere poematan, musikarekin poetak, eskertzen du zintzotasun hori eta baina batzutan nik urkoen nuke kritikatuko horregatik, ze batzutan mezu zuzen hori eta simplea bada ere eragin handikoa, pozgarria da. Baina Aresti berak ere batzutan, hau da adibide bat, egin zituen koplak errazak musikatzeko ere doinu egokia daude. Da hemen daukazue hau, San Simon eta San Juda, joan zen uda eta negua heldu da. Ez baletor hobe, bizi gara pobre, eremu laz honetan, ez gara ainonak benetan, ez dugu saldirik, ez gara saldunak, ez dugu abererik, ez gara aberatzak. Euskara guk dugu, gu gara euskaldunak. Euskara